Jonander Etxepare Naranjo. Ni harro nago hijitu euskalduna izateagaitik, baina azkenean gaur egun hijitu euskaldun asko daude eta antzinean hijitu euskaldun asko zeuden. Nire aititeren aita gogoratzen dut beti bera erderaz iaia zuen hitz egiten, ez ekien, bakarrik euskeraz hitz egiten zuen asko eta bera beti zeuden bere txapelarekin eta euskeraz hitz egiten zuen beti. Beraz, iparraldetik dator zure familia? Iparraldetik, bai. Ja, ejituak ja aletu geha. Hartu oberena de los payos eta oberena de los gitanos, ez bilekin. Ja, bakoitza, bere bizitzakin egiten duen nahi duna. Basurto jaio naiz eta hemen bizi naiz, Otxarkoagan. Oso hijitua naiz, bai. Zuk eskatuta egongo zinateke zure seme-alabak hijitoekin soilik ikusiko bazenitu? Bai, estaria preocupada, nik ez daidetoi. Bilekin egon behar diate, guk ere ongea horrela. Eta ez da integratzea edo integratzea, azkenean konpartitzea ona da. Nor dago goian? Zer moduz, ongi etorri. Gutariko 25.000 inguru dira. Euskal Herrian duela mendeak bizi dira. Euskararen aldaera baten jabe ere izan ziren erromintxela hizkuntza, baina sekula ez diote komunitate oso bereizia osatzeari utzi. Haien integrazioa gertatu den ala ez gurean sarri, maigainean jartzen den gaia askotan polemikoa izateraino. Gaur, urranditan, Euskal Hijitoak. Hijo de mi vida, yo no puedo andar. Se me han roto las alpargatas que me clavaron cristal. Lava y los chicharrón asomarse a los balcones, mujeres guapas y hermosas, vente mura, maura. Jose, nola definituko zenuke zure burua? Nor da Jose Jimenez? Ni Jose naiz, Sonakaiko bajo jotzen naiz. Orain dela 3 urte, Sonakekin hasi naiz taleekin ez, jotzen tala. Aquí va
Berriki telebista saio batean parte hartu duzue, euskara eta flamenkoa nahastu uztartu dituzue, eta zuek sortutako hori viral bihurtu da. Zer suposatu du horrek zuentzako? Txikitatik, entzun dugu Mikel Laboen abestiak, Mikel Lertxundi, eta orduan gurentzako ez da fusioi bat egitea. Zergatik gure musika hori entzun dugu, orduan espresatzeko, euskal kantak egiten dugu. Zuentzat da zuek zaretena espresatzea? Hori da. Baina zergatik uste duzu? Apaltasunan guztiakin, hori da guretzako espresatzea, zer egiten dugun, zer gustatzen zaigun. Venga, sakatu zu! Ni! Hombre, gano! Poliki, da dice? Bai, suave, oida, suave, Ah! Ara! Zura amona, goatzea, nola tratatzen zigun denoi, nola zaintze zigun. Amona eta Aitona. Hori da. Aitonaren beti bueltaka, auzotikan. Hori da. Eta amona lehiotikan. Jose! Nera amona Etxiberria zen, Etxiberria ni naiz 5. o 6. generazioa, hemen erreni. Amonak azkenean denei tratatzen zigun igual. Josei tratatzen zigun, bestiei bai. Auzoka amona, ez? Jose amona, behandonon amona, ez? Denen amona, hori da. Portuko amona, ez dagoetan. Hala izan duga beti eta hala gogoratze dugu bai. Azkenean Jose amona. Eta Aitona ere. Sartu zinenean kuadrilan, paio kuadrilan, nola hartu zintuzten? Oso txikitatik izan zen, edo... Bai, ni hemen jaio nintzen, eta ja txikitatik ikastolan, eta gero, 15 urte arte hemen errain futbolan jolastu nari nintzen. Eta inoiz ez eduki erretxazorik edo egitua ezategatik, zuk ez etorri edo olako zerroz, inoiz. Hemen ja txikitatik oso ondo onartu didate, egituan ez zelako eta hori, primeran ez. Azkenean gu zu nire parian bizi zinean eta batea zigea. Zu nire etxea etortzen zinean, ni zure etxera. Hoi da, baskaltzen, afaltzen. Hoi da, azkenean deneako. Auzoko ateak irikita daude eta nire atea zuretzat irikita zegoen eta zurea niretzat ere. Bai. Batzutan telebistan eta hola, beti txarrena ateratzen da ez. Baina nire familiako bezala asko daude ez. Hemen Euskal Herrian eta ez, mundu osoan. Eta hori ere atera behar dira ez. Familia pixka, entre komila artean, normali izaten dira, ez? Kaixo, egun egunon. Jose, egunon. Ogi badaukazu? Ezagutu berri duzue Jose Jimenez, musikaria, gure lehen gonbidatua. Hernaniarra, 25 urte, gero eta arrakasta handiagoa lortzen ari den Sonakai taldeko basu jotzailea. Gaurko saioan agertuko diren gazteak urrun dira ijitoen gainean zabaldu ohi diren hainbat estereotipotatik. Alagian ez, zuena da erabakia noski. Sabes palabras
Hernanitik Bilbora goaz. Txurdinaga auzoko Europa Parkean dago Jennifer Perex lagun baten konpainian korrika egiteko gelditua. 27 urte ditu Jenik. Ondoan den Otxarkoaga auzokoa da. Haupa, Jeni, zer moduz? Estiratzen ja? Bai, zu fresko etorri zara, Beroarekin, bai. Bai. Zer, zelan? Ba ondo, zu zelan eguna. Zure familia nortzuek osatzen dute? Familiaz hitz egiten badut, igual izenak esaten ez dut amaitzen. Ze garo, gu familia handia gara. Orduan, baina etxean bizi garenok, gurasoek, bi aizpa, kuñatua, eta ume txikian, aizpa dauka ume txiki bat, orduan bera ere etxean bizi da. Eta familia horren zutabeak, zure familia nukleoaren zutabeak zeintzuk dira? Zaharrak, beti izaten dira zaharrak. Familia zuentzat eta guretzat ez da berdina, ez? Guk egiten dugu dena familiaz, eta zuek igual individualki. Zentratzen zara igual zuentzako familia da zuk, zure emaztea, zure umeak, eta ja. Nire senarra. Zure senarra, eta ja. Gurean ez, gurea da familia osoa. Ijitoen izaera eta topikoak, luzea da zerrenda, eta topiko batzuk mingarriak ere, oso, beste batzuk anekdotikoagoak diren moduan. Hospitaletako larrialdietan, itxaron gelak kolapsatzeari buruzko adibidez, Jeni bera aritu zaigu, guk galdetu gabe. Guk ez dugu familia bizatzen etortzeko, familia betortzen da. Eta, klaro, gaude momentu horretan deki badakigu dezin garela pertsona asko egon, baina ere zuek ulertu behar duzu ze familia dira eta hurbil egon nahi duela. Jeni erizain laguntzailea da, izan da beraz ospitaletan lanean, eta badu inoiz aldebietan egon izanaren sentsazio bitxia. Normala da, lanean dagoenak azkenean esatea ezin duzue pertsona asko hemen egon, baina ere gure ohituran dago bai eskontzan edo bai gertakizun txarra gertatzen denean, familia hurbil egotea. Rojo, blanco, añil, violeta y negro, rosa, verde, azul, canela y fuego. Aurreritzi asko ikusten dituzu, ijitoak ez direnen artean zuen komunitatearekiko? Aurreritzian nik uste dut sortzen direla ezagutzen ez dutelako, baina ezagutzerakoan ja zure ustez pertsona hori zer den edo nolakoa den esan alduzu. Eta hori gertatzen da batzuetan, igual esperientzia txarra bat eduki dute pertsonak eta horrekin geratzen dira. Eta hori transmititzen dute. Zerekin sortzen dute estereotipo hori paioek? Ze irudirekin, ijitoen ze irudirekin? Zerekin lotzen dugu batez ere ijitoa? Nire irudiarekin ez, hori argi daukaz. Nik kalean banoa, ez dut uste pertsonak esango dutela, hau ijitoa da. Nik klasean, adibidez, nik esaten ez badut ijitoa naizela, ez dute, pentsatzen dute paio bat. Paia naizela. Eta batzuetan esatean nik ijitoa naiz, esaten dute, pues no pareces. Eta ni batzuetan galdetzen dut, baina zergaitik no parezko, eta esaten dute, zuk desberdin hitz egiten duzu, zure janskera desberdina da, ni galdera egiten dut, zergaitik ez dut antza. Eta ijitoa ez emateak lagundu dizu, edo ez dizu lagundu? Ez dakit. Igual lagundu dize gizartean ijitoak izatea batzuetan txarto dago ikusita. Azkenean batzuk atzera botatzen dira eta ez dute pausu hori ematen ezagutzeko. Orduan galtzen dute aukera. Eta pena da. Gertatu zaizu? Ez, niri ez. Baina bai ezagutzen dut jendea gertatu zaiola. Zuk adibidez, esaten duzu ijitoa zarela lehenengo kontaktuan, edo itxoiten duzu pertsona ezagutu arte? Nik itxoroten dut eta ikusten dut reakzioak eta hori guzti ikusten dut. Eta gero ja ikusterakoan eta hori batzuetan mesale, ezin dute isilik egon eta entzuten duzu batzuetan gauza batzuk ez dira horrela eta esan behar duzu.
si no digo algo, exploto. Otxarkoaga, Bilboko auzo emblematikoa. Garai batean baita beldurgarria ere, hiritar askoren mentalitatearen arabera. Otxarkoagan segurtasun falta nabaria zegoelakoan, non eta ijitoen komunitate oso sendoa zegoen eta dagoen auzoan. Bertan bizi da 17 urte dituen Jonander Etxepare gaztea. Jonanderren birraitona iparraldeko euskaldun ijitoa izan zen, Buhamea. Entzunda daukanagatik, frantxakoa dela, baina euskal frantxakoa. Victor Etxepare. Victor Etxepare. Zuk ezagutu zenuen bera? Bai, baina ni txikia nintzen 7 urte edo horrenan nituen bera hil zenean eta gutxi gogoratzen dut, ja. Ez ekien ia erderaz hitz egiten eta bera bizi izan zen lekuan orduzko zela uste dut. Hor betidanik euskeraz hitz egiten zuen eta lanera behaten zenean txatarra hartzera tratu guztiak eta dena euskeraz egiten zuen dena. Beti esaten zuen, nik euskalduna naiz, iparraldekoa. Eta euskaldun bezala, beste euskaldun bat bezala baten zen beti bere txapelarekin, bere kuadrozko kamisarekin, eta beti euskaraz hitz egiten hortik. Beti, ni berarekin euskaraz hitz egiten nuen beti. Gaztelania ez nion ulertzen ni berari, ez ekien hitz egiten, eta bera niri ere ez. Azkenean, berarekin hitz egiteko euskaraz hitz egin behar nuen. Niko Otxarkoagan bizi naiz betidanik, eta hemen txikitatik, nik txikian nintzenetik, hemen egon naiz beti. Beti ondo egon naiz ikasten eta nota onak ateratzen ditut, bai. Gabrielares institutoan, hor lagun guztian nituen, txikitako lagunak, hezkuntzako lagunak, eta oso ondo egon nintzen hor lagunekin, lagun guztiekin, eta oso onak izan ziren. Zenbatekoa da? Amairu. Orain nago Atxurin. Emilio Campozanon automozio erdi ziklo bat egiten, bai. Ten abajo, no, tú. Vale. Kotxeko elektrizitate guztia eta mekanika. Kotxeko mekanika, bai. Baina elektrizitatea asko ematen dugu, bai. Azkenean gaur egungo kotxeak gauza asko dituzte elektronika eta elektrizitatea eta hori ere bai asko ikasten dugu. Alduzu? Arretare asko ipini behar duzu eta asko ikasi etxean, bestela amaituta zaude. Bueno, listo. Niri beti izan didate ikasi behar dudala, nire lana dela, beti izaten didate. Aita lan bat dauka, ama beste lan bat, baina nik nire lana ikastea da eta azkenan txikitatik esan didatenez, hori sartu dut buruan, eta nire lana da oraintxe bertan ikastea eta hori egin behar dudanez, hori egiten dut. Jonander automozio ikaslea. Inguruko ijitoen artean, bera izan da ikasle bakarrenetarikoa.
Nik uste dut oso txarto daude oraintxe bertan ikasketan, ze inor ikasten du, edo ikasten du eta joaten da, usten du, edo harreman txarrak ditu eskolan, eta niri hori txarto ikusten dut. Ze azkenean, pentsatu behar dute bere futuroan, eta gutxi pentsatzen dute, eta beraiek pentsatzen dute azkenean aita bezala egongo direla edori, baina pentsatu behar dugu azkenean merkadoa edo txatarra bizitza hori amaitzen ari dela. Eta zeo zer berri egin behar dugu, hori kentzeko gainetik eta beste lan berri bat bilatu, beste lan berriak. Ze hori amaituta dago. Merkadillotan edo txatarrean lan egiten zuten, edo reziklajean, eta gaur egun ikusten dute hori ez duela funtzionatzen, eta ikastea oso garrantzitsua dela, lan bat eukitzeko, etorkizun bat eukitzeko. Ni lagunei beti izaten diet berdina, que tontoak direla, ez badut ikasten, azkenean orain berdin ematen zaizu, gaztea zara, aita dituzu, baina 25, 26 urte dituzunean, zer egingo duzu. Azkenean aitak ez bat dituzu edo aitak ezin badizute lagundu, txarto ikusiko zara. Eta betik esaten diot hori berdina. Zure kasuan, zure gurasoek bultzatu zintuzten ikastera? Bai, azkenean gaztea zarenean ez aizu gustatzen ikastea. Eta nik eukin nuen momentu batean utzi nahi nuela institutoa, baina gurasoek beti esan didate ez ikasi behar duzu, graduatua atera, eta gero ja erabaki zer nahi duzun egin, baina gutxienez hori. Eta horrela egin nuen, gero konturatu nintzen hori ikasketak garrantzitsuak direla, eta jarraitu nuen ikasten. Eta zer ikasi duzu? Egin nuen aisialdiko monitoretza, erizain laguntzailea eta gizarte integratzailea. Ikasketa asko dira horiek? Bai. Eta gero euskaltegian banoa ere nire euskera hobetzen. Bai. Salbuespena zara, hijito komunitatean? Ez. Zure adinarekin eta ikasketak egin da? Nire adinarekin daude beste hijito batzuk ikasten dutenak eta lan egiten dutenak. Esaten didate que ellos no valen pa eso. Tú sí vales, yo no valgo pa eso, baina beti esaten didate que valer valemos todos. Egin behar dena da hori pintxa eta gogoak eukitzea hori egiteko, bestela ez dute zer egiten. Jon Anderrek ez du inolaz ere mespretxatzen aitak lanbide duen negozioa, txatarrarena. Arazoa da gero eta etorkizun urriagoa antzematen zaiola, bestela interesgarria deritzo. Niretzako interesantea da, joaten zara kamioarekin, joaten zara Zeberiora edo mendira, beti mendira, ze hor azkenean kaserioak eta etxandiak daude, eta ipintzen duzu megafonoa, eta deitzen dizute, jaisten zara kamioetik, eta tratuak egiten dituzu jendearekin, eta niri gustatzen zait. Joaten naizenean aitarekin ondo pasatzen dut, bai.
Nosotros cantamos en euskera porque nos sentimos vascos, ¿no? Todos. Sí. Y los gitanos de Euskadi pues cantan en euskera como cantan los gitanos catalanes rumba catalana y nos sale así. Y además, ¿por qué no? Nos gusta. Yo, por ejemplo, suelo hacer la pregunta al revés. ¿Por qué cantáis en euskera? ¿Y por qué no? Si esas canciones nos gustan y pertenecen a nuestra niñez, bien bonito que es. Son canciones de nuestra infancia que a mucha gente representa. La vivencia de la vida estaba acompañado de esa música, ¿no? De esa banda sonora. Claro, y trae recuerdos, nostalgia. Habrá gente que le recuerde un mal momento, pero lo que nos trae son sentimientos, que al final es lo que es el flamenco y la música, ¿no? Por supuesto, siempre con ese respeto que sentimos hacia todos los artistas que hemos versionado. Son referentes para nosotros. Al fin y al cabo, lo que buscamos no es enriquecer para nada esa música, simplemente dar nuestro punto de vista y poner nuestro granito de arena en nuestras dos culturas, que son súper antiguas y súper fuertes, y las representamos así. Gure perkusionista da, kajoia jotzen du, eta bere izena Abitxu da, Irun bizi da, eta da pertson bat oso elegantea. Jotzen, bere bizitzan, da pertsona elegante. Hau da gure abeslaria, Joni Camacho, eta da, bueno, taldeko... El que más liga también, hay que decirle. Me mata, a ver. Eta, bueno, zer zen? El guapo, beltza dilo? El guapo, esa. El guapo. Cada tiene su función. Hau da David, da domestikoa, gure gitarrista. Eta da, pixka bat gure irakaslea. Musika egiten. Berekin asko ikasten dugu ez. Eta, bueno, da gure irakaslea, pixka bat. Eta Ramon, bueno, da taldeko handiena, gure osaba Ramon da, Tito Ramon deitzen dugu. Eta, bueno, bera, esperientzia ematen dugu, pixka bat. Eta, bueno, denetatik, da multiusos. Orain dela urte batzuk, begirada atzera botata, bai, asko mugitzen ginen denak, baina azkenean finkatu gara herri batean, etxe batean, eta umeak herriko eskolara joeten dira, eta aita eta amak beraien lanpostuetan herrikoak egiten dute. Azkenean prozesu hori ja bukatuta dago. Kantuak dioen moduan libre izateko jaioa. Hijito gehienek ez oso aspaldi utzi zioten nomada izateari duela 40 bat urte inguru. Palmira izeneko gaztea ari zaigu orain hizketan. Palmira Dual Jimenez. 21 urte ditu, Irun herrikoa da. D ereduan ikasi zuen. Egun merkataritza modulu batean dabil Donostiako Elizaran ikastetxean. Haurtzaro zoriontsua gogoratzen du Palmirak, baina nerabezaroan aldrebestu zitzaion bizimodua. Bueno, institutuan ja gauzak aldatzen dira, ez? Handiagoa zara eta kulturalki batzuetan trabak daukazu irakasle batzuekin eta, ikaskideekin gutxi. Beti dago kuestionario hori egiten dizutenean, zuk hijitua zara, gaizki sentitzen zara. Zeren azkenean nik ez diot ezer demostratu behar inorri. Ni horrela naiz, hijitua naiz eta jazta.
Institutuan babesa ikasleen artean aurkitu zuela dio, baina begira zer dioen irakasleei buruz. Ikaskideekin ez, baino irakasle batzuekin bai. Osa, azkenean ezaten dizute, zuk azkenean ez dezula hemen ezer egingo, zeren ja pasatu dira hijitu asko eta denak berdinak egin dute. Osea, ez dute bukatu eta orduan ja zuri horri horretan jartzen dizute, zuk nahi gabe. Eta zuk ez pentsatzen duzu hori, baina beraiek rekalkatzen dizute. Eta azkenean, pertsona bat ez dizunean zuri sinesten, gaizki sentitzen zara, eta azkenean adin horretan dena egiten dizu kalte. Arlo akademikotikan desapegoa duten hijitoen eredua asko zabalduago dago, eta guk ere horrela bizi izan dugu, estatistikak hartuko gainuzke, antzematen da, hor zailtasun batzu daudela, kulturarekin zerikusia daukatenak, eta beste zenbait gauzekin, ez? Palmiraren kasuan, eta ja erantzun nahi dizut, hor zeharo desberdina dagoen zerbait badago. Nik zergatia, neurri handi baten eskapatu egiten zaidez. Baina egia da, Palmirak bere 21 urtetxo horiekin erakusten duela gure beste ikasle askok ez daukaten heldutasuna. Eta nik zentzu hortan esango nuke barneratuta daukala eta bere eguneroko horretan saiatzen da hori aurrera ematen, ez dakit bere buruari jarri dio lan bat edo, beste gauza askoren artean, eta nik militantzia bezala definitzen dut, ez? Nik uste berak batetik erakutsi nahi digu gainuntzeko hori, hijitoak ez dutela funtzionatzen bakarrikan ezagutzen ditugun parametroien arabera, naiz eta berak onartzen duen hori oso zabaldua dagoela, eta zabalduen horixe dagoela, ez? Nik esatet guri tokatzen zaigun horretan batipat, ez? Akademikoki, eta hori desapego hori, eta beste... Zuekin Xabier Ariz Navarreta Andoaindarra. 2004tik Donostiako Alde Zaharrean den Elizaran ikastetxeko irakaslea da. Bertan, merkataritza, administrazioa, marketinga, lanbide heziketarako moduluak eskaintzen dituzte. Entzun duzuenez, eskarmendua handia bildu du Xabierrek irakasle emandako urteotan. Bizipenak dira eta Palmira ezagutzea bizipenen, esango nuke zentzu horretan potente xamarra izan dela edo, gauza gautxi dituena, baina, beste kasu asko gehiegi ezagutu ditugu, eta hori egun batetik beste aldatzea zeharo zaila da, baina niretzako honek nire prejuizioa puskatu du, bai? Eta zentzu hortan ikusten itxaropena pizteko zerbait badala, ez, sorpresa, eta kasu honetan sorpresa positiboen, esperoan egon gaitezke. Badaude motiboak, sorpresei ere eskuak erikitzeko, eta ez da anekdota bat, esatezu, hau, ez, ja 6-7 hilabete damazkigu ikasturtekoak, eta esatezu, ez, horrela da. Eta ikusten egin ezena ez da espejismo bat, horrela da, beraz, itxaropena, egon itxaropena da hitz zea. Hemen nago Elizaran ikastetzean, Donostiko Alde Zaharrean, eta oso gustora nago, komerzio eta marketineko erdi maila egiten ari naiz, aurten. Lehenengo urtean da, eta azkenean bilatu dut nire gustoko gauza bat egitea, eta azkenean, super gustora nago, jende guztiarekin, irakasleak eta ez irakasleak, ikaskideekin eta pasilloetako jendearekin. Oso gustora nago. Ez da hijitoekin bakarrik gertatzen, baina hijitoen 80% pikoekin desde luego gertatzen da, ez? Guk eskaintzen dugun hezkuntza sistema eredu honek edo ez du beraientzako irakargarria den ezertxo ere eskaintzen. Orduan, beraiek kultura aipatzen dute, ez Palmirak. Beste hijito familia asko behintzat kultura aipatzen dute, baina kultura aipatzen dutenen normalean aipatzen dute beraien kultura. Ez kulturak, beraien kultura, eta ez da ere kultura ezagutza zentzuan, ez? Bakarrikan, beraien kultura eta beraien kultura konpartitu nahi dute eta defendatu nahi dute, eta hori, noski, gu beti saiatzen gara, inkorporatzen geurera, eta, integratzen, eta bestentzako ere, elementu aberasgarri hori hor mahai gainean jartzen. Baina egia da, askotan hor gelditzen diela, ez? Eta esaten duzunean, baina hemendikan ere zuk edan beharko zenuke zerbait, orduan hor, familiak eta erakartzea oso zaila da. Hor, zerbait dago itxila eta normalean, Palmirakin gertatzen ez dana gertatzen da. Atzetik ibili berdezula, ez? Ez bakarrik hemen erdi normal funtzionatzeko, ez, izan nahi nuke zurekin zerbait egiteko aukera, baina ez diazu ematen. Horrek buelta ematek oso zaila da.
oso zaila. Guretzako momentuz ezinezkoa. Orduan, gu ez gai mirari bat egiten Palmirari, ez egiten Palmira etorri da, gauzak erraztera, ez? Orduan, hori da. Quítate de mi presencia que me está martirizando. Quítate de mi presencia que me está martirizando. Ya la memoria me trae cosas que estaba fiando. Ya la memoria me trae cosas que estaba fiando. Ponme la mano aquí, Catalina, ponme la mano aquí. Ponme la mano aquí, que la tierra... Familia izpide hartuko du Loli Jimenezek ere. Lehenago ezagutu dugun Jose musikariaren arreba nagusia da. Ikasketak utzi zituen Jose jaioberria zaintzeko, gurasoak etxetik kanpo izaten baitziren salmenta ibiltarian. Loli, zure anaiak esaten du ijitoa izatea dela, paioa izatearen modukoa. Bai. Baina ni seguru nago pixkatean zerbaitetan markatu dizuela ijitoa izateak. Guk ez, guk oso ondo ongea ikastolan edo hemen bizigean con las vecinas eta horrela oso ondo. Oso ondo, ez de... iguala. Ikastolan beti tratatuko zaigu iguala. Berdina. Ez zarete ezberdin sentitu, baina baditu zue ohiturak, tradizioak eta gauza ezberdinak. Bai. Eta zeintzuk dira? Pues eskontzea. Bakarrikan, bueno, badaude gauzak distintoak, ez? Baina betikoa da desberdina la boda. Jonander gazteak 17 urte ditu, eta segidan kontatuko digu zein momentutan dagoen bere bizitza sentimentala. Nik bikotea daukat ja. Bai, nik ja eskondu nintzen, orain dela 2 hilabete edo horrela. Duela hilabete gutxi beraz, 17 urte bete berritan ezkondu da Jonander. Azkenan nire bikotea txikitatik ezagutzen nuen. Eskolara torretzen zen nirekin eta dena. Baina joan zen beste leku batera bizitzera eta orain dela 3 edo 4 urte bueltatu zen. Eta azkenean bere aita nire aititeren lehengusua da. Orduan betidanik ezagutu bera eta bere familia. Baina orain dela 3 urte horrela etorri zen, hasi ginen denok geratzen, arratsaldean, eta azkenean gertatu zen. Zapiaren zeremoniaren ostean ospatu ohi diren ezkontzak ez ei dira bakarrak ijitoen tradizioan. Bada beste aukera bat Jonanderrek kontatu bezala, ihes egitearena. Horretarako, ezkonkideek ihes egin behar dute, eskapatu egiten dira beraz, eta hortik aurrera komunitatean jakintzat ematen da iheslariek sexua izan dutela. Bikote horrentzat ez da ondorioz zapiaren zeremoniarik izango, ez eta ezkontza ospakizun handirik ere, hala eta guztiz, komunitatean onartzen da ezkonduta daudela. Hombre, eskontza ez zen izan. Azkenean, gure kulturan, emakumea ailegatu behar da virgen, matrimoniera. Eta guk joan ginen, lehenengoz. Ez ginen eskondu, hori pañuela ateratzen eta hori dena. Gu joan ginen, egun bat, eta gero bueltatu ginen, eta ja, nire emaztea izango zen modua. Gure kulturan ja nire emaztea da. Ezkontzerako garaian, ihesa zilegia da beraz ijitoen artean. Eta berak nola du izena? Siria. Bikotekidea bilatzerako orduan, paioa izango balitz, zuen familian uste duzu ez litzatekela arazorik izango? Aita ez da ijitoa. Orduan nire aita ez du euki arazorik amaren familiarekin, orduan ez da egongo arazorik azkenean ez duzu ikusten ijito bat dela edo paio bat dela, azkenean pertsona bat ikusten duzu. Eta berdin da ijitoa den. Ea nik eskonduko naizela ijitu batekin, ni noski baietz, ni oso ijitua naiz, eta nik nire ondoan ijitu bat behar dut. Hori, dudarik gabe. Zu paioa eta ijitoa izan da, aita paioa eta ama ijitoa izan da, zu ijitoa zara? Bai. Zergatik amaren bidez transmititzen delako edo? Bai, bi aukera daude, edo
ijitoen kultura jarraitzea edo ez jarraitzea. Gurasoek erabaki zuten bai jarraitzea eta balore hori transmititzea. Orduan nik horrela hasi naiz eta horrela bizi naiz. Ze zure bizitzan ere altzenuen aukeratu eta esan ez ni paioa naiz. Izan daiteke. Gaur egun zure bizimodua aukeratu alduzu, baina nik arronago ijitoa zaiteagaitik eta kultura jarraitzeagaitik. Ez nago eskonduta, nire etxean bizi naiz, benta zen, nire aita ama eta nahi arrebekin, nire lanarekin, ikasketak, nire elizara juten naiz. Zein da emakumearen papera ijito komunitatean? Emakumeen papera oso importantea da, ze emakumea transmititzen du baloreak. Amarekin duzun harremana zein da? Amak garrantzia handia izan du zure bizitzan? Bai, ez. Nik dut, denon bezala, nire etxean ama da jefa, ez? Osa, bera, da etxeko motorra, beti dena dago pres bera iteko, eta, jefa, ez. Batzuetan esaten dute emakume ijituak oso sumisuak direla. Eta nik hori ez dut ikusten nire etxean eta etxe guztietan, batez ere. Emakumea rol oso berezi eta oso garrantzitsua dauka ijitu familietan. Beraiek dira gure inkulkatzen diguten kultura, eta batzuetan ijitu familia batean gertatzen denean gauzaren bat, aita, gizona, emakumeari esaten dio ea zer egin behar den. Osea, kasu guztietan emakumea bere iritzia esan behar du. Eta gizona moldatuko da emakumea esan dionari. Eta hori ez da ikusten, baina hori egia da, eta hori horrela da. Eta zenbat aldiz jute ginean Josen familiakin bere futboleko partidua ikustea? Eguatzen ez zubipa jute ginela. Eta hor eskolakin eta jolaste genunean, eta behin guatzen ez, momentu txar bat edukin nula lagun batekin, santziala gaina, no zoazte ba, Josen partida ikustea, bain jolasteula, eta erantzun zidan nian, Josen partida, nola juntzaitezke ijitu batean partida ikuste. Azkenean laguna da, eta lagun bezala beha ikustea juna, beha animatzea eta beha disfrutatu ezan, gu bezalako pertsona dalako. Estereotipo asko dazkau, eta askotan askok esaten dute, ez? Ijitua matxista dira. Nik nire egunerokan ikuste duanan arabera, ez dut uste, nik ez dut ikusi Jose eta bere familia matxista direnik, ez? Estereotipo hori nik uste hautsi barra den estereotipoa dela. Baina pixkanaka bai hortan evoluzionatzen goazela, ez? Bai, beharrezkoa da eta evoluzioa, ez? Nik uste, ez behaien aldetikan bakarrik gure aldetikan bai. Ijito kultura matxista dela. Bai, hori egia da. Bai, hori egia da. Eta hori ere bai da gauza bat aldatu behar dugula. Bai, azkenean nire emaztea orain ez dago ikasten. Eta nik beti esaten diot ikasi behar duela lan bat ukitzeko, independientea izateko. Azkenean hori ere bai da beste gauza bat aldatu behar dugula. Gure artean hobeto egoteko. Matxismoa existitzen da leku guztietan. Eta hori ez da justu guri ijituei beti dena gaizki ezatea. Zoritzarrez leku guztietan eta kultura guztietan bizitzen dugu guk emakumeok. Ezkontzaz gain, egunerokotasunean zure sinismenek eragina handia daukate? Bai. Zertan? Gu juten gea dela iglesia evangelika, eta juten gea kulto batean. Iglesia bat bezala, zuek juten zeate iglesia batea, eta gu juten gea kulto batea. Eta han juten gea dena familietan, eta han kantatzen dugu, eta errezatu egiten dugu, eta horrela. Nik ez nahi religiosoa, nik ez dute zer sinesten, eta baina beti da nik. Ez dakit, ez dit gogoak ematen ezer sinesteko edo ez dakit, nik ez dut ezer sinesten, ateo naiz. Nire familian
Bai, sinesten dute, ez asko, nik uste dut horregatik ere bai nik ez naizela oso religiosoa. Ze nire familian azkenean inor joaten da ez misara, ez kultoak, evangelikoak eta hori inor. Orduan nik uste dut hori ere bai egin dit niri horrela esatea. Eta batzuetan esaten dudanean, nik ez du sinesten, pizka bat ere bai hori, como por loco. Hartzen didate, baina azkenan lagunak dira eta ulertzen dute, nik esaten dut beti, nik azkenan ez dut ulertu behar edo ez ulertu, nik errespetatzen dut. Eta nik nahi duda niri ere bai errespetatzea. Baina, cada uno tiene lo suyo. Eta badira, hijitoekin tratatu ezin diren gauzak tradizioagatik, ohitura eta kultu eta sinismenengatik tratatu ezin diren gauzak eta paioekin bai tratatu aldituzunak. Adibidez, imaginatu, lesbiana izango bazina. Halko zenuke kontatu modu erraz batean hijitoen artean? Bueno, oaindikan, lo de lesbiana eta horrela, no kultura gitana. Etxean bastate, oaindikan da, zer esaten duzun. Pero bueno, laitatxoei esango diozu eta tendrían que entenderlo. Como otras casas, como otros beste etxeetan. Paso la vida pensando en lo bueno, en lo malo. Mi mente está triste, me siento algo extraño. Mi cuerpo se agota, mi alma lo nota. De ver en el mundo mentiras de otra boca. La loca envidia que trae la mentira. Palabras tan falsas que por mi mente pasan. Hoy pasa. Beti sentitu zara onartuta, hijito moduan ez duzu inoiz arazorik izan? Ez. Tokatu zaizu entzutea hijitoen kontrako komentarioak eta holakoak? Mira, gauz egun batean, ginen denda batea. Denda handi batea. Nik eta nire aizpa. Eta zegoen polizia bat, eta niri atzean, nire atzean. Eta nik esan nion. Pero berdina gea, baina nire aizpa da rubia. Eta ez du parece, no parece gitana. Las aventuras que he podido vivir. Ella hay que ser y no me toma. Historia así. Nik nire amarekin juten naizenean, nire ama rasgok oso hijituak dauzka. Azkenean, azerretzen nahi, zeren, eske, zer da hau, batzuetan, eske, ez zait kabitzen. Esatea, mesedez, no voy a hacer nada. Hijito komunitatearen parte izateak, zuretzat, suposatu izan du inoiz txarto sentitzea, komentarioengatik, entzun ahal izan dituzun komentarioengatik? Gehiena telebistan ateratzen dena. Beti txarrena ateratzen da. Horrexatik beti erlazionatzen da hijitua txarrenatik. Juten garenean, ez dakit, piso bat, alokairu bat hartzera, beti hijituak ikusten digutenean, ez digute alkilatzen hori, edo... Jendea ezagutzen dudanean, galetzen didatenean hijitoa naizen edo ez, nik esaten diot beti baietz, eta lehen da, como que daude hor pixka bat alerta eta hori, baina gero ondo ezagutu eta gero, eta lagunakin eta gero ja berdin ematen diote, bai. Hijitoa zea, bai. Eta ja, geratzen dira txuri-txuriak eta ez nekin hijitoa zela, bai, hijitoa nahiz. Ez duzu ematen, no seke, eta egin zaten diot, ze humar nahiz. Lapurtzea eta ez, pertsen bat normala nahiz, bai. Orduan, zuretzako abantaila izan da hijito itxurarik ez izatea, fisikoki ez ikustea hijito zarela? Igual kasu batzuetan, bai. Bade hijitu batzu, ematen dira oso hijitua dira, fisikoki. Eta birentzako bizitza, zailagoa da, igual nirentzako bezala ez.
Askotan, leporatu izan zaio hijito komunitateari, erabiliko dut hitza, baina bueno. Bai, esaten da hitza azkenean. Askotan leporatu izan zaio hijito komunitateari, ez duela nahi integratu. Ikusi duzu horrelako jarrerarik zure komunitatean? Bai, baina ez direla integratu, baina ake? Pertsona bat esan duenarekin bat ez datorzelako edo nik esaten badu gauza bat bera ez badu egiten ez dago integratu eta nor dago goian. Ulertzen didazu, azkenean konpartitu behar ditugu gauzak. Eta ez da integratzea edo integratzea, azkenean konpartitzea ona da eta ulertzea beste aldea. Ez da bakarrik nire aldea, horrela da, eta zuk integratu behar zara. Ez, biok igual desberdinak gara, edo ohitura desberdina ditugu, eta egin behar duguna da, fusionatu, edo elkartu, edo elkar ulertu, eta horrela hobeto biziko dira denak. Euskal flamenkoa bezala. Hori da, Euskal flamenko fusionatuta. Deno daukagu gure aurreritxeak, baina niri hori pena ematen zait, azkenean, ze batzuetan ere bai jakin behar da guk hijitoak aurreritxe batzuk ditugu, baina eske bebai pentsatu behar dugu hijitoa ez den aldeetatik, ere bai gauza txarrak egin ditugu eta alde batetik normala da aurreritxea hori eukitzea. Eta egin behar duguna da zeo zer aldatzeko, baina klaro, ezin da bakarrik beraiek aldatu. Aldatu behar dugu guk lehenengoz beraiek gero aldatzeko. Eta azkenean hori da, baina denok egin behar dugu edo ez da pasatuko. Tokatu zaizu askotan komentario txarrak entzutea bai. Hijito komunitatearen inguruan? Bai. Nolakoak? Ez dakit, ez dutela nahi ikastea, ez dutela nahi lan egitea, egiten dutela nahi duena, ez dakit, gauza txarrak entzuten dira, baina izan daiteke egia edo izan daiteke ezurra edo bakoitzaren bizimodua desberdina da. Osea, hijitoak gara bai, baina bere bizimodua eta nire bizimodua desberdina izan daiteke. Biak hijitoak bai, baina bizimodua desberdina. Orduan, klaro, hori orokortzean, azkenean gure ere txarto iruditzen zaigu, ze azkenean esaten ari zara nik horrelakoa naizela eta ez da egia. Zer da erromintxela? Erromintzela da hijito euskaldunak hitz egiten zuten hizkera. Bueno, hitz egiten dute batzuk, ze gaur egun daude hijito zaharrak hitz egiten dutera gutxi topatzeko. Zuk badakizu hitzen bat? Bai, badaude hitz batzuk txakurra, esaten da txukela, latxe lotxa. Latxe lotxa? Latxe lotxa. Ah, bale. Lotxa, latxe. Ah, bale. Bai, arrebez esan dut. Bai. Bueno, daukagu kaloa dela, espainol eta romaniko fusioi bat, eta erromintzela. Erromintzela da, euskera eta erromanezeko fusio bat ere bai. Eta nire aita, palabrak sueltoak esaten didat, baino, hombre, nik ulertzen diot, baino galtzen ari da pila bat, eta pena bat da. Hori galtzen ari da. Zer azkenean, gazteak ia ez dakigu asko.
dakigu hitzak solte eta hori. Dakitenak oso zaharrak dira eta ez dutenez hitz egiten egunero ahazten dute eta galtzen ari da.